herri honen antifascismoa kalean jarriko dugu. Herri honen burujabetza naia kalean jarriko dugu. Herri honen ezkerra kalean egongo da. Ez gaituzte geldituko. Ez gaituzte geldituko. Guk esperantza aktiboaren ikurra altxatu nahi dugu. Konfiantza osoa daukagu. Bilbon ere frogatuko dugula berriz ere ze indartsuak garen, ze alaiak garen. Eta ze motatako pasioarekin bizi dugun herri honen askatasunaren prozesua. El próximo 12 de noviembre estaremos llenando otra vez las calles de Bilbo. Avante, aurrera. No vamos a decir no pasarán. Vamos a decir no nos pararán. No nos pararán.